Bueno, kaixo berriro ere. gaurkoan nator saio txiki batekin pilatesekoa lurren egindako ariketak. Beharko duzue erratza baten makila. Bai? Bueno, pues hoy os traigo una mini sesión cortita de pilates, ejercicios en el suelo, ¿vale? Con un palo de una escoba, ¿vale? Pues, has gaite zen. Etzan jarriko bea, etzan da gora. Begira. Asingo bea, poliki-poliki, ¿vale? Harto arnasa, eta arnasa botatzen, besoak gora makilarekin batera. Harto arnasa bera, arnasa botatzen gora. Oso, jeitxi arnasa hartzen, arnasa botatzen gora. Benga, gogoratu abdominalak aktibatzeaz, bai, arnasa botatzerakoan, txilborra, bizkarrezurrera sartu, eta pixka gora katira. Harto arnasa, arnasa botatzen. Ben, arnasa botatzen gora, arnasa hartzen, bera, gehitu egingo diogu. Hanka bat tolestuta. Harto arnasa bera, eta orain bestea. Gogoratu, sorbaldak behian. Benga, kurbatura txiki badakagula lumbarretan, beraz, lumbarrak ez daude lurrean apoiatuta. Benga, animo arnasa botatzen besoak gora, arnasa hartzen bera. Azkena, eta orain, bi hankak batera eramango ditugu, begira, arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Benga, gora arnasa botatzen, bera arnasa hartzen. Ondo aktibatzen, fuerte abdominalak. Bale, hemen goian geldituko gea. Begira, hemen, arnasa botatzen abdominala, gora. Arnasa hartzen, bera. Abdominal txiki bat egingo dugu arnasa botatzen, hori da, kurbatura lumbarra respetatu. Hiru goaz, sei arte. Oso ondo azkena. Begira, besoak hemen goian arnasa botatzen atzera. Hartu arnasa buelta, arnasa botatzen besoak atzera. Azkena, eta gehitu egingo diogu, gogoratu belaunak eta gerrila pare-parean daudela. Bale, ba, gehitu egingo diogu hanka baluzatzea. Hartu arnasa buelta, aldatu besteak, besoak. Luzatzerakoan, hanka bat luzatu egingo duzu. Oso ondo. Azkena. Fuerte abdominalak. Oso ondo. Bale, baje itxi poliki eta begira bolitan helduko zea. Makila hankan atzetik, heldu bolitan, ekarri belaunak zure honak. Deskantzatzen lumbarrak. Begira, burua, gora eramango duzu, distantzia barbila, kokotxa, eta belaunan artean ez aldatuko, eta hemendik, bai, hartu arnasa, tarnasa botatzen gora, orekara, orekara ez barkatu hankak, apoiatu arte, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen pelbisa baskulatu, borobiltzen, gogoratu, buruak ez du lurra ikutzen, eta hemen, inertzia txikiarekin gora, bai? Zure bizkarrezurran rodatu behar dezu, bai? Tienes que rodar sobre tu columna vertebral. Beraz, boro biltzen jeitsi behartzea. Saiatu orain, gora juterakoan, hankak lurra ikutu gabe. Ni ez nahi sartzen, iaia. Oso ondo! Bale. Venga, heldu bolitan, berriro ere, heldu bolitan, nahi sartzen, oso. Bale, oso ondo, begira. Hemen,
Belaunak eta txorkatilak juntatu egingo ditugu, txorkatilak eta belaunak juntu. Begira, hemen, gogoratzen zea, pelbisa baskulatzea zertzan, lumbarrak kurbatura txiki badakat ez dute lurra ikutzen, beraz, arnasa botatzerakoan, lumbarroiek koltsonetara edo lurrera eraman behar ditugu pelbisa baskulatzea. Be, arnasa botatzen, jeitsi lumbarrak bera, eta arnasa hartzen buelta. Oso ondo, berriro, beti ere, aktibatzen jarraituz, bale? Oso ondo, begira besoak, goian zapaian. Belaunak eta txorkatilak juntu mantenduz, gora goaz, zubira goaz. Begira, arnasa botatzen banamanan bertebra guztiak. Gora, saiatu belaunak beti ere juntu mantentzen, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen jaitsi. Bega, arnasa botatzen gora banamanan bertebra guztiak, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen jaitsi poliki poliki poliki. Azkena goian gelditzeko, zubila, hor goian usteko. Eta begira, hemen, arnasa botatzen aldaka bat ireki egingo duzu, arnasa hartzen itxi, juntatu arte berriz belaunak, orain bestea, ireki arnasa botatzen, itxi arnasa hartzen. Eta orain, bilak batera. Ipurdia goian saiatu mantentzen, baina lehenengo bat, eta itxi, gero bestea, eta itxi, eta orain biak, eta itxi. Gehitu egingo diogu, begira, jeiste irekitzerakoan bat, makila bera. Irekitzerakoan bestea, makila bera. Biak batera irekitzerakoan, besoak atzera. Beste behin, bera, irekitzerakoan bat, bera. Irekitzerakoan bestea, bera. Eta bilak irekitzerakoan, atzera. Oso ondo, bale, baimen jeitsi poliki poliki zubila, begira hankak separatu berriz gerrian zabaleran, eta hemen gora goaz, zubila berriro, arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Animo, sei. Venga, fuerte, abdominalak. Azkeneko biak. Venga, txilborra bizkarrezurrera ondo aktibatzen beti. Azkena. Bale, oso ondo. Bale, baren ja jeitsi besoak, heldu segundutxo batzuk bolitan. Begira. Hemen bolitan helduta, luzatu hanka bat. Elduta dakazunan gauri gora, eldu atzetik, eta ekarri zure dana pixka. Oso ondo, tolestu, luzatu, eta beste ekarri behar dezu, bi eskuekin elduta tolestu eta orain goz. Hanka gora, eldu hemen. Oso ondo, bale, ba hemen lateral batean, eta poliki, gora. Bale, ba, espero gustatu izana, eta, bueno, hori da, ariketa gutxi batzuk, lurrean egiteko, pilatesekoak, saiatu eta probatu, agur!